Arluxet entziklopedikoak onela definitzen du gaurko hitza, gaztain ondo, izena. Botanikan, fagazioen familiako zuaitz osto erorko da, oita mar metrorainokoa eta daburu trinko eta biribildua duena. Zurtoinaren azala, arre euskara eta pitzatua da, eta ostoak, lantza formakoak, eta handiak dira. Lore harrak, gerbatan daude, eta emeak hauen oinarrian. Fruitua gaztaina da. Uzeiren sinonimoen iztegian begiratuta, ondorengo sinonimoa topatu dugu gaztain ondo Gaztaina. Hainbat izteitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portuguesez eta ingelesez. Ramon Saitzar Vitoriaren Gordena Zazu Lurpean liburutik, pasarte bat hartu dugu gaurko testu inguruan kokatzeko. Ederrak ziren biak, berdea zerion gaztain ondo zabala, eta Victoria, barrez, argitasun zartaz singuraturik inguraturik irrealaia,